Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora. Gaur kontan Gorritira etorriga Gabezin taldeko kidekin kontu batzukiteko. Ia zer duen ba kontatzeko berbenero hauek. Goazen. Eta nola sortu zen Gabezin taldea? Bueno, ba, sortu zen 2008 nola, oan dela 16 bat urte. Hasi ginen, musika eskolan ginen grupo bat, ez? Aralar musika eskolan bakoitzak instrumentu bat jotzen zuen. Eta bazion talde instrumentaleko zea bat, eta bueno, pues, animatu ginen batzuk jotzea. Hasi eran Beteluko festetatik esan zuen, ba, atxalde batean joko zuen, eta animatu ginen, eta ba, pixkanaka, ba, hortik hasi ginen dena. Pues onita, izena nondik dator, adibidez? Ba, ez dauke zea definizio zehatz bat hasi ginen izenak botatzen eta hau batia zen azkena, baina ez dauke zea definizio zehatz bat.
Eta zeintzen hasiera hartan helburua? Hasi zineten elkartzen tal instrumentala esan duzu, ezta? Bai. Ba, ez ginen helburu zehatz bat, zen ongi pasatzea, osea, ez juntatu ginen ez ginak iguntze pasako zen, ez nola ateako zen. Guk gure artean ongi pasatzeko eta hola sortu zen. Ez ginen espero ez hainbeste urte, hainbeste plaza, osea, ez ginen helburu zehatz bat, ez? Ginen laun talde bat, musika gustokoa ginuna eta ba, horretik hasi ginen. Eta orain gaur egun taldekiek zenbat zate, zenbaten artean osatzen duzu taldea? Zazpi, ja. Zazpi menposta dute, eta zein die falta dienak, hola gutxira bera situatzeko? Falta zaizkigu trombonista, eta baterista ere bai. Eta gutxira bera ze adintarte duzuen? Ba, gaztenak 21 dauzke, ziraitzek, eta zarrenak nik 33. Oso ongi, eta baduzue filosofi konkretu bat, ez da egiten saiatzea joaten zatenen, kontzertuak joaten zatenen, bueno, ensaiatzeko eta, bera, azkenen da, guri transmititu diuten edo jaso duen euskal kultura hori edo erromeria hori jarraitzea eta bultzatzea. Eta ensaiatu non ikendu zuen, baduzue leku finko bat, azkenen Naparro eta Euskal Herri guztiko jendea zaute ez, kasi-kasi? Bai, pues hasieratikan, nola Aralar Musika Eskolan bidez hasi ginen, Beteluko Indiano etxen udaletxeko lokal bat ibiltzen zuten ensaiatzeko eta bertan segitzen du. Piskot da punto medio bat elkartzeko. Osongi eta zuen repertorioa da bersioak, bai, baina zuen abestire emate bai baduzu, ezta? Buketzeko, eta bi konpak nintzeko. Eta orduan hartu zigun, eta orduan ranio trompeta, hasiko nintzela ikasten, eta hartu ziten trompetako irakasik, amari hartu zion, eta nahi hiru bai, eta erantzaten, bueno, bale, nahi behar limo trombona ikasi, nik irautxuko dut, ala mo. Eta hori txena esin ditzen. Bira, haren gatik egin, ez, bain trombonista? Bai, bai, egi erran favore egin ziten, etzen ez da gara jokta nola lesakan nola gazterikan eta trombona ikasi nizuna, ze beti gu instrumentuen normalen ez eta egin zin, orduan txistu, kordeona, saxofona, batzu gitarra, eta hola, trombonak egin nola gazte bakarra esin ditzen, ez da nintzen erran. Bai, gara. Eta zehatek aukeratzen zen trombona, aukeratzen zen? Ez dakit. Haumdi goazelako... Ez dakit. Ez dakit. Ez, beti txaranga eta bandan eta beti fijatzen zen trombona, namak ala erraten dit, eta beti gure gura gustatu, eta gura nula nik trombona eta trombona eta trombona. Eta lesako bandan ikusi eta lehitzara joan ere bai lehitzara ez dakit nora txaranga ikustera eta beti fijatzen zen trombona. Mugimendu gehiago edo gipa da. Bai, ez dakit zer du, minio txiki-txikitatik engaiztu ziten eta ura esin nahi nuna. Bera, bera. Eta hola esin dintzen bai, horrein atikan, ez dakit zer bat. Tximas, hola esin dintzen. Eta elburue akorratzen zazen dintzen, bueno, gaztetxoa zinen, baina elburue akorratzen zazen dintzen hasi zinen solfeoan eta musikan? Pues, grupo bat intzartzia, sortu esarako bandan, gero txaranga batin igual ere bai, berbenak grupo bat inere ikusten ditun nola ibiltzen ziren denak konpaginatzen da tromonta trompetak eta eta helburu horrekin bai. Oso nahi. Nik uste hemen lesakama dela zerbait esan gura txue hori ez, banda izate horrek eragiten dizuela zuire bai interesa eukitzea instrumentu horietan ez, adibidez lehitzen ez dago olakorek, bueno, da, inkansables eta hori, bueno, Tolosakoak diege jo, eta orduan haizezko instrumentu oso gutxi ikasten da lehitzen, osea, trompeta jore gaude oso gutxi, saxofonistako oso gutxi, eta hemen nabari da, lesakan, bueno, bandan eragine, eta, ostia, umetatik eukitzea olako fijazioa edo interesa, eta, bueno, alde positiboa da, oiz? Bai, lesakan, bada, afizioa honitzu musikara. Txiki-txikitatik an, hau guziak da, ez dakit, o, kasi obligazionez, o, guztun gatik ando, beti, amitxe hartzen dire, guk, por ejemplo, ikastorlan ginen 12 klasi eta 12-tik lehenbizko bi urti dola 10-rekin genitu musika. Eta nik uste bertxakeko bandeta badu ere bai eragina horretan egiteatik jendiri bultzatzeko eta instrumentu eta jotzera. Egi erran bai, benere txistulari eta badirela haunitz, kordeonista grupo ere bat eta kordeonista badirela haunitz, bino bai, bertzea lekuetan, minio nik uste gehiago hartzen dira ezizko instrumentuk, sobretu bandanatik.
Eta zeren influentzik izan dikezo musika aldetiken? Osa, seguraskira izan dikezo trombona, trombonik ez daukean musika askore bai, eta trombonak ine bai, jakin nuke, haber, gutxera bera zer denola eragin dizona urte guztiotan musikari bezala. Ne, beti txigitatik anta gustatu zain zen txaranga mundua, banda mundua, eta hori, eska, por ejemplo, gustatu zita honit, eta hor beti badire aizizko instrumentu, eta musika klasikoa gustatu zita honit, eta nik uste horrek ere eragin izan dula, aditzen dut edozen musika, gustatu zita edozen klasa. Bino, bai, pentsatzen dut, hala, ez ezko instrumentu eta... Bereiziakin, bereiziaren, bakoitza bere aldetik. Ezagutzen da, jantzi direla, zazpiak oinan eskalatik dut, maten dio rolloa, gero latinatan da, por ejemplo, maten dio bertze rollo diferente bat hori dela, hori dago guai, eta hori, uste horrek ere influitzen dut bastante. Oso nahi. Eta, badozo trombonista matola esaten dozuna, ostia, hau da nire referente izan da, ez da izan barrik, ez da, ez da zuten idolorik, baina, bueno, norbait ikuste zuna, ez da zuna, ostia, honi bai otzen dola. Bia, pues alde hortik da, suerte hondi izan dut, ze lesakan, zan dut guztiotan trombonista trombonista zan dut dire aintzonak behietxo eazte, por ejemplo, Lander Arriola bain, Andoni Arriola ere bai, eta sorti zan dut ni bandan sartu nintzen ikan aizazte sartu nintzen eta beti horiekin kompaini eta horiekin ondun jotze eta beti zantzutola erreferente bezala beti
oste saiatorren bihotzen, pues mira, aietzeko eken nivelera eta hoekin batera jotzeko eta hola. Ta adertuken suerte hundi ezan, eta gero pues, lehitzan pasatuzo denbora honiz, eta pues, Unai Zabaleta beti iduki uto hola referente bezala, ze ni beti sartu nahi izan duen txaranga bat, eta berazen momentu hortan, momentu zen txaranga hobeneko trombonista, eta beti izan dut hola gura referente. Eta gero, pues, behin hasite investigatzen eta hola, jaz pixo zartxiko eta bidun gatik anta hola, pues, orduan bai pixo kanpo guta hola, bada trombonista, por ejemplo, Zoltan Kis, izena du Mozil Borraseko trombonista bat, eta ba, lehendizko bideo ikusi ura jotzen eta zan duzen, wow. Eta gero bertze bat da, estatu horretu bat, Christopher Bill, hola YouTube eta YouTube bat ez dela, bineo, ikentu hartu bain moda ondo den kantak, eta dena bakarra trombona bineo, eta egual sartzen jo, bera bakarrik gain jotzen, eta gero bos trombon bezala, eta bideo editatu eta hola, eta gehiagoan hasi bineo lehen bestigatzen, eta ba, gure ikusi, jo, pos, hasi berra ez jotzen hau bezala, nuske, eta gure jotzen ez ditxin, orduk, torduk, garen bidu jarri, eta benga, gure jotzen, eta... Zaren. Eta nahi zartu zinen, bandan, esan ezela gazte sartu zinela? Bandan sartu nintzeni ama birtek. Mantzeten, bai, aukera, eta bizko trombona eta behartzela, eta eierran esrako bandan, india, oen gero eta gaztego ari da sartzen, eta nigo txea, ama birtekin sartu nintzen, behartzutela hola, bueno, aukera mantzeaten, behar, erai behar nio behigo mantzeaten nire aukera, sartzeko, eta, ba, ahiz konten. Bueno, zara jaun ningo guene, bai, ez zinik etzian utziko sartzen ideak euki gabe, zora eskidea, zike, bueno. Bueno, orduan zen trombonista bakarra behin nola gaztia, eta, pues, bera sartu, eta... Bai, erakutsi, gaztetatik egin ongi erakutsi, ez? Hori. Nahi zuen. Oso, gira, gero txarangan ebai aitzen za, ez da, jotzen? Bai, men, lesakan badu txaranga bat, lutxea txaranga, eta... Bai, hor, mala batzen sartu nintzen, horrele gazte, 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 hau lehen hau zen trombonista Andoni Arriola utzi dintzun, eta orduan bai, ez zuten nola gaut, bertze inorra hola reemplazorik eta orduan sartu nintzen ni, idea urintzi gabe, eta, bueno, pues, urti joan hola, guendik hau segitzen dugu. Gogoa, ez? Idea baino jo gogoa. Ba, gogoa, lehen bizko gunetik kan gogoa, entzaiatzeko gogoa, eta, bai, gaina esaten zinuna ez, txarangak beti deik izakela, beti deik izola atentzioa, eta hori ez, nahi eukitzea hor referente bezala, eta ba, baten zure bai ez, txaranga bat parte izatea hor amala urtekin, seguraski zango zen zirrara garri, edo mozik gantea. Ba, joda, amala urtekin behin ikan gazte gazte, txara ratu bat inerritik aterire, eta juntatzia hor bertze izautzen duzun jendikin, bineo, diela, zu bineo ez dakitzen bat urte zarru, eta, ega, pues, aste buru nintua, nio amor dugu, ez dakit, legazpi. Eta, ala, pues, amala urtekin hartu eskolatikan, eta atxaldin, klase eman, eta gero, pues, legazpi. Gero, horrengo gundin, ez dakit, Donostia, o, ez dakit hola. Eta, hau, benbizko, urtik eta iautik eta hola, pues, gogoa unitzikin, ba. Eta, zer ikasi zinen, hor, azkenen, txarangola sartu zinen, seguro topatu zinen zela, ordu arte ezin ezkin gauza asko, adibidez kalein jotzena, ez? Kalein jotzen, volumen kontu, kolako gauzek? Bai, nik kalein jo momentu hortan bakarra bandakin, San Ferminetan, eta jazta. Eta, bai, pues, bertze trombonistak eta laguntza, bandakin azken nien joaten gara beti lau trombondo gola, eta orduan ematen izu pixko bat segurtasun behigo. Eta, gero, zan duzen, pues, kalera ego, eta nik bakarrik anantxe, pues, lehen bizko momentu nola pixkot impactante, bineo egi harren lagundu dute beti haunitz, bai txarangako eta eta alde hortikan ahizkunten. Eta zer bat jola oso esan guratxue ikasi dozona, oiaz, esaten duna diferentzio txaranga batena, etxen jotzetik ez, azken etxen jotzen ebai volumen kontue imaginatzen dik, ez nahi iz aditu ega izuzko instrumentuta, baina zaitorengo da aldaketa garrantzitsu bat ezan. Bai, zu azkenin itxitza de zure airera, eta jotzen zu gogotzen zaizuna bezala, bineo gero ja kanpora jo bat eta ja jo garrazu partitura jartzen duna, diarkanin momentu jo, eta kalin azkenin pues, jendin tartin eta jotzia pues, lesakan, por ejemplo, usta garria da, ze azkenin da beti izun izaptun zuen jendia eta jotzia,
Gero, kanpora jokuntzaren horre ikastuntzu, jodosuria da, jende difentia, ambiente difentik eta ikastuntzu zure bai, eta hori xe, ikasi hori pues, nola, eta ki nola, erratxiko bat nola konportatu bezala, segun ze lekutan eta ze momentutan, eta hola ze du kalin jotzen dugu nigan, jot, ez du jotzen beti bestako momentua, dena tope eta hola ze honizten deitzen digute, pues, bai, nocturna egiteko eta hondi alduzu jo pues, alduzun guzi ematik ez dela ratiko batin, eta gero pues, bai, kontratatzen zutu igual, pues, bermuta alaitzeko dola. Eta hori ja, jo marra zara, pues, ikasten beste ritmo batera jotzen, eta... Ba, beste intensitate bat, eh? Beste tono bat, hor. Hori. Eta txarangakin, esan bezo, hasi zinela, Malau urtekin, gaur egun gutxera gara zenbat kide zate txarangan badak izan zaten? Pues, beti plantillan, hola joten garenak, minimo guain, ama. Eta gero bai bat jugula, pues, bat ez faltatzen bali badu, pues, bertze bat hola suplente gisa ratiko bat indu hola, minio azken niretzen garela denak jotzen, eta nik uste zuen. Sekulan hilko ez daigun hizkuntza eskubiderik uka euskara setxuko du oiuka oh, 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 oh
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.